sin querer dar lecciones de nada. Os he dicho antes que vosotros siempre habéis estado, en mi caso y en muchísimos, en miles de catalanes que están ahora delante de las instituciones y de la sociedad civil, habéis sido siempre un faro. Pero nuestra acumulación de fuerzas y lo que ha supuesto la LC ha sido un trabajo de tragarnos muchos sapos, de juntar a gente que no se quiere, que no se gusta, que opinan diferente. Y les hemos juntado para defender las urnas. Y esto es lo que, humildemente, creo que nos da las condiciones de victoria en Cataluña. Entonces, os hago una pregunta. ¿Queréis ganar? ¿Queréis crear las condiciones para decidir? Pues esto es únicamente posible seduciendo, implicando, llevando al terreno del derecho a decidir y del soberanismo a aquellos que aún tienen dudas. Gabon deizuela guztioi zalantzarik ez da, gaurko eguna historiara pasako dela, 1978an inposatutako estatu eredua nolabait gainbehera erortzen hasia delako. Gainbehera erortzen hasi bai, baina Guardia Zibilak bere boterea eta inposiziorako gaitasuna agerian utzi nahi izan du, eta hori gaur goizean goizetik ikusi ahal izan dugu Katalunian Generalitateko ordezkariak atxilotzen eta eraikin ofizialak miatzen hasi direnean. Estatuaren obsesioa, funtzionarien gaineko boterea, antolaketa eta bereziki referenduma ez aurrera ateratzea. Edo zer dela hori jazarri izango da eta hori argi utzi nahi izan du gaur Espainiako estatuak. Erantzuna hala eta guztiz ere, bai ganbera gorenetan, baita kalean ere, eredugarri ari da izaten, Euskal Herrian ere hala ari da izaten, hala eta guztiz ere, Jaurlaritzatik Iñigo Urkullu lehendakariak ez du jarrera ofizialik ere adierazi nahi izan, kalean egindako adierazpen huts batzuk besterik ez. Hori bai, Madrilgo Kongresuan Euskal Herrian oso ezagunak diren hitzak entzun ahal izan ditugu. Oraingo honetan, Mariano Rajoyri tokatu zaio hori entzutea, besteak beste, esan baitiote, entzun behar izan baitu, sacar vuestras sucias manos de Cataluña. Le pido, le exijo, le pido y le exijo que saque sus sucias manos de las instituciones Silencio. catalanas. Le pido, Silencio. le pido y le exijo que deje de hacerlo con nocturnidad y con alevosía. Y sepa, tanto usted como sus lacayos, que por cada uno de nosotros, por cada uno que detenga, hay cientos que están dispuestos también a hacerlo, en definitiva, a respetar el mandato inequívocamente popular que tenemos detrás. Señor Rajoy, sepa que la voluntad del pueblo de Cataluña es imparable y sepa que esto ya no es una lucha por los derechos nacionales de Cataluña, sino es una lucha por los derechos civiles de todos. Y ahora marchamos a apoyar a nuestros amigos. Muchas gracias. Polizia operazioaren aurkako salaketak biderkatu egin dira Kataluniako kaleetan eta eragile independentistek urriaren bateko deialdia indartzeko baliatu dute. Omnium Kulturalek adierazi du erreferendumak are eta zentzu gehiago duela gaurko gertaeren ondoren. Euskal Herrian ere elkarretaratzeak egin dituzte gertatutakoa salatu eta babesa adierazteko. Besteak beste Donostiako Justizia Jauregiaren aurrean, Bilbon Guardia Zibilaren egoitzaren aurrean eta Iruñean Udaletxeko plazan. Adierazpen instituzionalak ere entzun ditugu, Generalitatearen izenean agertu da Carles Puigdemont presidentea eta salbuespen egoera ezarri izana leporatu dio Madrili. Carme Forcadelek, parlamentuko presidenteak berriz, Kataluniako herritarren duintasunaren kontra egin izana egotzi dio gobernuari. Euskal Herrian Eusko Legebiltzarreko autogobernu ponentzia bildu da gaur, eta EH Bilduk hau bertan bera uzteko eskatu du, baina gainerako taldeek ezezkoa emanda aurrera egin dute bilerarekin, eta EH Bilduko ordezkariek alde egitea erabaki dute.
Inigo Urkullu lehendakariak sua amatatu asmoz gasolina botatzea egotzi dio Espainiako gobernuari, eta Arnaldo Otegik eztabaida demokratikoa galdu eta Guardia Zibila bidalita tranpa egin izana leporatu dio Madrili. Eguneko gertakarien bilduma izan da hori Lerroburuetan, izan ere gaur goizean goizetik, albiste zerrenda etenik gabekoa izan da, eta ordu honetan ere, halaxe da oraindik ere, izan ere gauak luze joko du, eta jakin besterik ez gaurko ikusita, erreferendumaren bidean halaxe izaten segituko duela. Ordu honetan, gizarte zibilak ez du isilik geratzeko asmorik, eta sare sozialetatik, arratsaldetik zabaldu den moduan, zarata izango da, herritarrek eskuartean izango duten arma nagusia, gaur gaueko 10:00 zaratarako deia egina baitute katalandarrek. Gaurko egunean zehar, bestelako mobilizazioak ere izan dira, momentuan batean eta bestean, improvisatutakoak gehienak, hala ere, ordu honetan, gizarte zibilak deituta esan da bezala, zaratarako deia gizarte katalandarrenean. Milers de persones hi ha ara en aquests moments aquí, no de Barcelona, sinó també d'arreu. Nosaltres baixem de fora de Barcelona i hem vingut perquè creiem que és just demanar la llibertat d'expressió a tothom, tant el sí com el no. La gent podia votar lliurement, sí o no. Una cosa tan fàcil, el govern de l'estat espanyol sembla ser que no ho entén. Esto con Franco sí pasaba. Esto con Franco sí pasaba. Esto con Franco. He volgut venir a donar suport a algú amb el que crec que és el dret a votar. Ens hem enterat perquè som mestres de l'Escola El Sagrer de Barcelona i a l'hora d'esmorzar ja un o altre ens ho ha explicat i aleshores hem decidit que havíem de fer alguna cosa perquè és una escola que sempre està per la democràcia i pels drets humans. Ens quedarem fins que calgui. Fins que calgui, exactament. Gizarte zibilaren babes uholdearen bitartez erantzun dio gaur Kataluniak Espainiako Fiskaltzak Generalitatearen kontra agindu duen polizia operazioari. Ez dira pasako, hau estatu kolpe bat da, eta bozkatuko dugu oihu artean milaka lagunek salatu dute gaur Espainiako gobernuaren jarrera Bartzelonako kaleetan. Guztira, Generalitateko 14 kargudun atxilotu ditu Guardia Zibilak, 41 miaketa egin ondoren. Atxilotuen artean daude Josep Maria Jove Lladó, Ekonomia Sailileko idazkari nagusia, Josep Lluís Salvador, Ogasun idazkaria eta Jordi Graez hiritarren arretarako sailaren zuzendaria bertzeen artean. Miaketak goizeko 8:30 pasata hasi dira eta minutu gutxi barru eragile subiranistek deialdia zabaldu dute Espainiako gobernuaren jarrera salatzeko Gran Bretan Generalitateko Ekonomia Kontseilaritzak duen egoitzan bertzeak bertze. Eguerdian, Jordi Cuixart, Omnium Cultural eragile subiranistaren presidentea solastu da prentsaurrekoan eta adierazi du urriaren bateko hitzordua are garrantzitsuagoa dela gaurko gertakarien ondoren. El que celebrarem a Catalunya serà aquesta gran manifestació col·lectiva en defensa de l'autogovern, de les nostres institucions, de la llibertat d'expressió i de la democràcia a Catalunya. Adierazten berean gogorarazi du Kataluniak une historikoa bizi duela eta Espainiak ezingo duela inolaz ere eten. Una crida
a la Unió Europea i a la comunitat internacional perquè el que s'està vulnerant avui a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol són drets bàsics de ciutadania. Drets com la llibertat d'expressió, la lliure associació i tot allò que estigui vinculat amb la llibertat d'expressió dels catalans i les catalanes independentment d'allò que vulguin votar el proper 1 d'octubre. A que seguim actuant amb aquesta serenor, amb aquestes encartellades massives, davant de la incertesa en la que ens volen situar, responsabilitat del moment històric, serenor i confiança. No va poder amb nosaltres el franquisme, no podrà ara un estat obsessionat demofòbic acabar amb el poble de Catalunya. No acabaran amb el poble de Catalunya. Estem conjurats i amb aquest conjur ens hi sentim tots representats. Gaur eguerdian sortuk elkarretaratzea deitu du Bilbon, Kataluniari elkartasuna adieraziz. Bertan klabelinak eta boto paperak erakutsi dituzte. Elkarretaratzean, tentsio uneak bizi izan dira. Izan ere, ertzaintzak identifikatzeko eskatu die, bertan egon diren hainbat abokaturi eta EH Bildu zein Podemoseko batzarkidei. Arratsalderako ere, EH Bildu kontzentrazioak deitu ditu Euskal Herriko hainbat udaletxeren aurrean, Kataluniaren alde eta demokraziaren alde. Catalunya, aurrera! Catalunya, aurrera! Catalunya, aurrera! Independència! Independencia, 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 independencia. Aurrera, Catalunya, aurrera, Catalunya, aurrera. Neurri antidemokratiko erantzunez, gure eskutagok ondorengoa adierazi nahi du. Oso kezkatuta gaude, Espainiako estatua Katalunian izaten ari den esku hartzearekin eta irmoki salatzen ditugu azken gertakariak, erasoa. Generalitateko 14 kargudunen Dela egotzen zato, babeietara la poliziateke. Zera, zindu batela! Epaileen agindua eskuetan, Kataluniako gobernuaren hainbat egoitzatara joan da gaur goizean Guardia Zibila. Erreferendumarekin lotura duten frogak topatzeko helburuarekin. 14 lagun atxilotu dituzte eta 22 miaketa egin. Espainiako polizia kupen egoitzan ere sartu da, kasu honetan epailearen agindurik gabe. Carles Puigdemontek salbuespen egoera ezarri izana leporatu dio Madrili, Generalitatearen izenean egindako adierazpen instituzionalean. Denunciem com a il·legítima la suspensió i intervenció del govern de Catalunya per part d'un govern espanyol que no respecta els principis elementals de la democràcia. Ens reiterem en la resposta democràtica i pacífica a les agressions i amenaces antidemocràtiques que pretenen violentar la nostra convivència. Considerem que el govern espanyol ha ultrapassat la línia vermella que el separava dels règims autoritaris i repressius i s'ha convertit en una vergonya democràtica. El govern de Catalunya estudiarà amb els agents econòmics, socials i cívics del país les respostes conjuntes que siguin oportunes. En tot cas, els ciutadans estem convocats el dia 1 d'octubre per defensar la democràcia
enfront d'un règim repressiu i intimidatori i hem de donar una resposta massiva i cívica. Ens hem de preparar per defensar la democràcia i per defensar Catalunya amb les úniques armes que tenim, la resposta ciutadana i l'actitud pacífica i civilitzada que ens ha caracteritzat en aquest procés. Farem valer la legitimitat de l'elecció democràtica dels catalans i catalanes del 27 de setembre del 2015 i no ens farem enrere perquè no hi tenim dret. I defensarem el dret dels ciutadans a decidir lliurement el seu futur perquè és l'encàrrec que vam rebre d'ells i també del Parlament. D'avui fins al dia 1, el dia del referèndum, ens caldrà una actitud de fermesa i serenor al mateix temps, d'atenció i de denúncia dels abusos i les il·legalitats en què incorre l'estat espanyol. Però el dia 1 sortirem de casa, portarem una papereta i la farem servir. I aquesta acció de resposta democràtica ha de contrastar amb la d'aquells que només parlen amb el llenguatge amb què massa anys ha parlat l'autoritarisme que ha condicionat tants anys la política de l'Estat. El govern de Catalunya prendrà sempre les seves decisions a l'empara de la legitimitat guanyada a les urnes a les eleccions del 27 de setembre del 2015 i serà fidel al propòsit d'una legislatura i d'un programa de govern aprovat pel Parlament i mai suspès per cap tribunal. El que està vivint Catalunya no ho viu cap estat de la Unió Europea. A tots aquells demòcrates que avui se senten indignats, sigui a Catalunya o fora de Catalunya, pels fets d'aquestes hores, el govern de Catalunya els ratifica el compromís i la garantia a defensar-los sempre. No acceptarem un retorn a èpoques passades i no acceptarem que no ens permetin decidir les èpoques futures de llibertat i de democràcia. Kataluniako parlamentuko presidenteak ere hitz egin du gaur eta Kataluniako erakundeak erasotuta Kataluniako herriaren duintasuna erasotu dutela adierazi du. Eta honen bestez, urriaren batean bozkatzea duintasun kontua bilakatu dela. Avui s'han atacat les institucions de Catalunya i l'autogovern. Avui s'ha atacat la dignitat del poble de Catalunya. Les vergonyoses actuacions antidemocràtiques perpetrades suposen la suspensió de l'autonomia de Catalunya i vulneren els drets fonamentals recollits en la legislació internacional. Ens trobem davant l'aplicació d'un estat d'excepció de facto, d'una vulneració flagrant dels drets i llibertats democràtiques envers les institucions i la ciutadania d'aquest país. I tenim molt clar que la millor solució és el vot. És omplir les urnes l'1 d'octubre, votant sí o votant no, però sobretot votant per dignitat. Espainiako Kongresua utzi egin dute ERS-eko diputatuek, baina aurretik tentsio handiko eztabaida izan dute Gabriel Rufián bozeramaileak eta Mariano Rajoy presidenteak. Que por cada uno de nosotros, por cada uno que detenga, hay cientos que están dispuestos también a hacerlo, en definitiva, a respetar el mandato inequívocamente popular que tenemos detrás. Señor Rajoy, sepa que la voluntad del pueblo de Cataluña es imparable y sepa que esto ya no es una lucha por los derechos nacionales de Cataluña, sino es una lucha por los derechos civiles de todos. Y ahora marchamos a apoyar a nuestros amigos. Muchas gracias. Señor, silencio, silencio, silencio. Señor presidente. Señoría, no le voy a explicar a usted porque no tiene ningún sentido lo que es el Estado de Derecho. Ni lo sabe ni tiene ningún interés. Le trae completamente sin cuidado. Esta es una operación que se ha hecho por decisión del juez y cualquier demócrata, no sé si usted lo es, ni voy a entrar en el análisis, tiene la obligación de lo que diga uno de los tres poderes del Estado.
Gasteizko Legebiltzarrean autogobernu ponentziako lantaldea bildu da gaur goizean eta Euskal Herria Bildu koalizioko kideek bilkura bertan bera uztea proposatu dute Kataluniako atxiloketak direla eta. Baina gainerako alderdi politikoek ezezkoa eman diete eta EH Bilduko ordezkariek alde egitea erabaki dute bilkuratik. Kataluniako polizia operazioaz beren posizioa adierazi duten ordezkariak bat baino gehiago izan dira Euskal Herrian ere. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk adibidez, adierazi du gasolina botatzen ari direla sua amatatzeko asmoz eta eskatu du elkarrizketarako ahalegina egin beharra dagoela. Ezin dut ulertu estatuaren botereek zer jokabidea duten, errealitate hau aitortu beharrean, eta akordiorako borondatea erakutsi beharrean, nola ari diren gasolina botatzen sua amatatzeko asmoz. Eta beharrezkoa ikusten dut. Beharrezkoa ikusten dut konpromisoa. Eta zoritxarrez, atzoko diputatuen kongresuan ere, bide hori ukatu egiten da. Elkarrizketaren bidea ukatu egiten da. Beharrezkotzat jotzen dut, lehenbailen berehala denok ahalegin berezi bat egin dezagun bizikidetzaren alde, jakinik bizikidetzak behar duela aitortza eta bizikidetzak behar duela baita akordiorako borondatea eta horretarako elkarrizketa. Euskaditik eta gure esku dagoen guztia egiteko prest gaude, azken batean guztioi egiten digulako eragin. EH Bildu berriz, urgentziazko agerraldia egin du Kataluniako gertaeren harira eta Arnaldo Otegi koordinatzaile orokorrak esan du, gaurko gertaerek argi uzten dutela Espainiarekin ezin dela negoziatu. Madrili leporatu dio, eztabaida demokratikoa galdu eta Guardia Zibila bidalita tranpa egiten aritzea. Estado espainolean ez dago tarterik evoluzio demokratiko batetarako, eta beraz ez dago interlokuzio demokratikorik Estado espainolean. Hau da bilateralidadea. Orain ere, Generalitatea eta Espainiar gobernuaren arteko harremana bilaterala da. Baina batek agintzen du, eta besteak ez. Eta hori da, batzuk hemen aipatzen duten hainbesteko bilateralidadea. De esta herria y del mundo entero. Dice, defenderé la casa de mi padre, contra los lobos, contra la sequía, contra la usura, contra la justicia. Defenderé la casa de mi padre. Perderé los ganados, los vueltos, los pinares. Perderé los intereses, las rentas, los dividendos, quizá los cupos, pero defenderé la casa de mi padre. Me quitarán las armas y con las manos defenderé la casa de mi padre. Me cortarán las manos y con los brazos defenderé la casa de mi padre. Me dejarán sin brazos, sin hombros y sin pechos. Y con el alma defenderé la casa de mi padre. Me moriré. Se perderá mi alma. Se perderá mi gloria. Pero la casa de mi padre seguirá viva. Gracias, energía. Visca Catalunya. El procés polític que viu Catalunya. Estem aquí avui en defensa de la democràcia. Avui és un dia trist per la democràcia a Catalunya i a tota Europa, i avui està Catalunya en aquests moments sent ocupada militar i policialment. S'han detingut a càrrecs polítics, s'han detingut a càrrecs tècnics, s'està detenint a secretaris nacionals de l'Assemblea i de les entitats, s'està perseguint i entrant als mitjans de comunicació, s'està entrant a les empreses que estan col·laborant en el govern en l'organització del referèndum, i per tant és un estat d'excepció, és un estat de setge, és una aplicació de l'article 155 per la banda del darrere, sense cobertura legal, i per tant aquestes violacions i vulneracions de drets humans bàsics
que no tenen a veure en la ideologia que té cadascú, ni si ets independentista o no, tenen a veure en la defensa de valors que compartim tots els països lliures i democràtics o que aspirem a ser-ho. Fem una crida, agraïm el suport de la bona gent d'Euskal Herria, de la feina que fa l'Assemblea Nacional aquí i dels diferents partits polítics i ciutadania que ens apoya fent actes avui improvisats, és un dia molt convuls, ho entendreu, i fem una crida a continuar defensant la democràcia estos dies que venen perquè la progressió de l'estat espanyol s'ha tornat boig i per tant els propers dies caldrà que sortiguéssim tots aquelles persones democràtiques més enllà de la ideologia a defensar els valors bàsics i els drets i llibertats bàsiques que fins al dia d'avui semblava que teníem dins el marc de l'estat espanyol. Momentoetan aukerarik eta Jaurlaritzak Urkulluren izenean Urkullu Jaurlaritzaren izenean aldebikotasunaren autua egiten duenean guretzako ez da autu erreal bat. Zentzu horretan uste dugu Kataluniak demostratu duela behin eta berriz ahalegindu dela bide hori egiten eta ez duenean lortu amailaren beste aldean Estatu Espainiarrak ez duelako inongo borondaterik izan eseritzeko eta negoziatzeko erabaki du zilegitasun osoz alde bakarreko bidea egitea eta guk uste dugu hori errespetatu behar dela. Gobernuko ordezkari nagusi bezala hori errespetatu beharko luke eta ez zalantzan jarri azken asteotan egin dituen adierazpenekin. Gaur esatea Espainiak egin duen erantzunarekin zuari sua bizitzen dijo dela, errealitate bada, hor zentzu horretan, baina egia da baita ere egiten duena Espainiak demokraziaren kontrako ekintza bat dela eta baita Euskal Herriaren kontrako ekintza demokraziaren baitan uste dugulako gure eskubideen kontrari delako baita. Uste Guardia Zibila Katalunian egindako operazioak zareak astindu ditu baita atxiloketa eta miaketen berri jakin eta berehala sare sozialetan informazio jarioa biderkatu egin da. Kataluniako instituzioetako ordezkariak Puigdemont presidentea buru lasaitasunerako deia egin dute eta bitartean kaleetan 100 pertsona biltzen hasi dira atxilotuei elkartasuna azaldu eta hautabide independentista babesteko. Guardia Zibila eta Espainiako poliziaren presentzia itogarriaren aurrean, protesta baketsuek eratabateko protagonismo hartu dute. Guardia Zibilaren autoen gainean, klabelinak eta demokrazia aldarrikatzen zuten kartelak nagusituz. Elkartasun keinuak nonahi azaldu dira, kalean protesta egiten ari zirenei beharrezko baliabideak eskaintzeko. Kataluniako jendarte osoko ordezkariek euren atxekabea eta kezka aipatzeaz gain, erabakitzeko eskubidea eta adierazpen askatasunaren alde azaldu dira. Kirola, kultura eta sektorean izetako kideen posizionamenduak irakurri ditugu egun osoan zehar Twitter sare sozialean. Besteak beste, Futbol Club Barcelona taldearena edo Primavera Sound musika jaialdiarena. Albistea mundu osoko edabidetara edatu da, nazioarteko edabide garrantzitsuenek honen berri eskainiz eta korrespontzalen txio segida etengabekoa izanik. Hoi hartzuna nola ez Euskal Herria iritsi da baita, bertan Juan Jose Ibarretxe lehendakari hoiak bozkatzera animatu ditu kataluniarrak urriaren bateko referendumean. Arnaldo Otegik bestalde, EAJ-ari PPrekin duen akordioa bertan bera eusteko eskatu dio, eta Iñigo Urkullu lehendakariak kezka sakona adierazi du Katalunian gertatzen ari denarekin. Zan bezala, txioen jarioa etengabekoa da, Katalunia traola trending topic bilakatu da Twitterren, eta kalean burutu diren mobilizazio handiak auspotu ditu, une oroko informazio jareu berritua emanez. Nik uste, teorikamente, estatu demokratiko baten egon da, demokrazia eskatzen duen herri bateri
trabak ipintea eta aldi berean atxilotutea, etxata logikoa iruditen, ez? Zaiot, beraiek gure duen egin da galdeketa batein, herriari galdetu, ez? Demokrazia hori da, ez? Herriaren hitza. Haiek eskubidea daukate, aukeratzeko nahi duten, eta ni pentsatzen dut ez dela legala, hori. Erabiltea lege bat, orain dela urte askotik aldatu ez dan lege bat erabiltea olako gauze bateri frente egiteko, nik uste ez dela aukerarik onena. Nik uste kalte gehiago egite dutzela honek olako gauzek Espainiari, zen ni ustez olako ekintzak logortuko dena da justo kontrakoa, Katalan independentismo hori handitutea aurik urrena baino, dala beldurtutea, hori da nire iritzia. Harrigarria dela, nivel hauetan oaindik horrela ibiltzea, ez? Behin da berriz esan dute gobernuak esan du, Espainiako gobernuak, ez daudela ados erabaki honekin, eta hala erakusten jarraitzen dute. Dialogorako asmoa beste aldetik, Katalanen aldetik behin baino gehiagotan eman da, baina hauek berdin erantzuten ari dira. Alucinantea egia esan ez, Espainitik datorren edozen gauza sinesteko modukoa da, baina, beste bat. Argi dago behaiek ez dutela iritzi aldatuko, behintzat ala jarraitzen dute pentsatzen. Eta lotxagarria dela, eta oraindik ez bakarrik hemen Espainiako gobernu aldetik, baizik eta mundu mailan oraindik ere horrelako erreakzioak edukitzea, eske penagarria da, eta ez dakit inpotentzia sartzen zaizu. Betiko gauza, hola ez goa sinonea. Ez baldin badute hitz egiten eta akordo bat aliatzen, gaizki biliko gea beti. Gobernua jarraitzen dula bere martxan. Nolabait, nahi eta nahi ez, debekatu hori, referendum hori, vamos. Nik uste herriari galdetu inbeakola, eta bai edo ez. Katalanak edo hemen guru esku dagoen mugimenduagaz ez dala esaten independentzia nahi dugu. Baizik eta galdetu nahi dutzu herriari ia independente izan nahi duen edo ez. Guztiok aukera daukagu, eskubidea daukagu, aukeratzeko eta esateko zer pentsatzen dugun, zer nahi dugun. Besterik ez. Ezetz urtetan bada? Ezetz. Eskozian be, ezetz urten da. Baina galdetu deuri, Hemen segaitik ez. Zer da, beldurra da, edo ze pastan da, ez? Segaitik ezin dau herri batek bere etorkizuna erabaki. Utzi dozu herriari, ezetz esaten badu ezetz, eta bai ez esaten badu, bai ez. Nik uste hori dala logikoena, inongo trabarik ipini barik.